Nahiago nuke gezurrik ez esan. Bizimolde alternatiboak deitzen diren hoietakoren bat jarraitzen duzu, naturismoa, nudismoa, makrobiotika. Elikadura asko zaintzen dut eta senarra eta biok nudismoa praktikatzen hasi ginen bigarren umea jaio bitartean, baina bigarrena jaio zenean enintzen gauza jendaurrean gustura biluzik ibiltzeko edertasuna galduta nuen. Eta orduan ohartu nintzen, ez nintzela benetako nudista, exhibizio parte bat zuela nire biluzketak. Oso edarra zara oraindik, utzi alde batera konplimenduak. Ekialdeko disiplinak ezagutzen dituzu? Yoga eta itxi edo antzekorik? Hori da. Garai batean prozaka hartzen hasi aurretik, yoga egiten hasi nintzen lankide batek arrastaka eraman da. Ez nuen ikastaro amaitu, loak hartzen ninduen klasean. Klasetara joaten zinela dioen ziurtagiriren bat beharko genuke edo yoga egiten zenuen tokiko helbidea gutxienez. Izango dut telefonoa nunbait. Ez zait jende hori gustatzen. Zergatik? Beti energia gora eta bera, beste planeta batean biziko harira bezala, beti zilborra garbia edo zikina duten begira eta urkoaren kakari jaramonik egin gabe. Eta hori txarra da, ez gustatzen. Yoga irakasle bat izan nuen bezero duela ez asko. Emaztea jipoitzen hasia zera aitortu zidan, horregatik jo zuen gugana. Inoiz ez dira haserretzen, dena uler dezakete, ez naiz jende horretaz fio. Harreman ona duzu senarrarekin? Bai. Biolentzia fisiko edo psikologikorik? Ez. Fideltasuna? Nik dakidala bai. Zu fidela zara? Bai. Maite duzu? Estimua diot. Maite zaituela uste duzu? Galdera hori galdetegian aldator? Ez barka, jakin mina nuen. Semeekin zer harreman mota du? Ondo konpontzen da biekin, aita normal bat da, ahalik eta gutxien egoten da haiekin ez aspertzeko, baina maite ditu. Inoiz jo ditu? Ipurdikoak soilik. Arazo psikologikorik? Ez, gizon orekatua da, gehiegi. Gehiegi, oreka ezin da gehiegizkoa izan. Bere kasuan bai. Alkola? Gustatzen zaio edatzea eta hitzakiak bilatzen ditu horretarako. Baina ez da arazoa ez da, nola begiratzen duzun. Gaur egunez, baina gure harremanean eragina izan du. Axola ez bazizu politika gintzan sinesten ez duzula jarriko dugu ados? Nahiago nuke bezurrik ez esan. Seguruaren afera erraztearren diot, semen etorkizuna hobea izan dadin, ekonomikoki behintzat. Ez du nahi, egia esan nahi dut.